Eta saski dago ya, hauek ere bai baitakite, zer egin duten eta nora higo dire. Take! Tolosako saski dago itzaldea. Baina goren goren era, hien buskako. Goren goren egin atozkago. Uke jonde izela. Eta horretik ere bat duela erakutsuta, zake! Baina, ondian, aurrera mutilek aurrera, arrazketa erken batera. Zerokekarrekin, zerokekarrekin, taldekako eskatzen azuzetan, zerokekarrekin.